Duela 2 urte, 100 urteurrenaren harira, irekitako bidearen segida izango baita. Orduko hartan, herri osoa inplikatu zen, 100 urteko historiaren antzezpenean. Eta oraingo honetan, Herriola izeneko herritar batzordeak denboran atzerago sortzeko proposamena aurkeztu dio udalari. 1350ko maiatzaren 20an kokatuko gara oraingo honetan. Eta Erdi Aro festan murgilduko da herri osoa. Garai hartara egingo dugu jauzi bete-betean. Orduko lanbideak, janzkerak, joko, jolasak, jakiak irudikatuz. Voluntario talde handiak eman du izen antzerki horretan parte hartzeko. Jatorri eta adin tarte askotakoak. Eta ziur gaude festa egun handia izango dara Zizurkildarren. Maitek esan duen bezala, maiatzako 2 izango da, aurtengo maiatza saltzanen muina. Herri osoa Erdi Aroz jantzi nahi dugu. Atxulondoko Burdinola Zizurkilko altxor ez ezagunetako bat da. Eta, Teodoro Hernandorenak ikusten duzuten bezala argitalpen bat prestatu eta gero Josinek esplikatuko dugu zertan datzan. Baina egun horretan, Atxulondoko Burdinolari Zizurkilko plaza ekarri nahi izan dugu eta herria, Erdi Aroz jantzi eta herritarrek egindako azoka berezi bat edo antolatuko dugu herriko plazan. 12 postutatik gora jarriko ditugu eta herritar mordo bat antzerki bat prestatzen ari da. Nolabait ere, garai hartako Zizurkilko historia herrian irudikatzeko. 11 ekintza desberdin izango dira, egun guztiko jaialdia izango da, goizeko 11-etatik ordu bita goizeko azoka eta antzerkia ikusteko parada izango dugu, baina ondoren herri bazkaia antolatuko da eta atxaldean baita jokoak eta jolasak izango ditugu. Esan, Herriola batzordea sortu dela hau antolatzeko, herritar mordo bat lanean nahi dela hilabete luzez, eta dena lanakin egun hau antolatzeko aukera izan dugula. Herriko ikastetxeek ere inplikatu dira eta herriko ume guztik garai hartako joku eta jolas batzuk antolatzen ari dira. Eta esan bezala, udalak eta Herriola batzarrak herritar guztiak gonbidatu nahi ditu egun hortan Erdi Aroz jantzita plaza ateratzeko. Ez dugu antzerkiak ez du izan nahi ikusteko ikuskizun bat bakarrik, baizik eta jendean parte hartzea lortu nahi dugu. Horretarako Plazia Otaino liburutegiko kristaleran jarri ditugu jantzi posible batzuk. Helburua da herritarrak etxean daukaten arropakin horrelako jantziak prestatzea eta azpimarratu bai goizean eta bai atxaldean festa polita izango dela Zizurkilen, baina herritarrek berak egindako festa izatea nahi dugula. Esan Guardin herri bazkari handi bat antolatuko dugula, baita Erdi Aroko bazkari bat izan nahi dugula, menua beak, erabiliko ditugun platerak, kutxarak eta gauza guztiak Erdi Aroko garaiko imitazioa izan nahi dutela. Eta hori izango da muina, baina Maitek esan duen bezala, beste 11 ekintza antolatu ditugu maiatzan zehar.